Oraindik ez dira bermatu pertsona guztientzako giza eskubide guztiak. Aberatsen eta pobreen arteko desberdinkeriek gora egiten jarraitzen dute, baita herrialde batzuen eta besteen arteko aldeek ere. Kutsaduraren eta biodibertsitate galeraren indize handiak ditugu. Gure bizimoduak ez ditu errespetatzen planetaren muga biofisikoak. 2015ko irailean, errealitate horretaz jabetuta, munduko liderrak akordio batera iritsi ziren Nazio Batuetan. Hala, 2030 agenda eta garapen iraunkorrerako helburuak zehaztu zituzten. Aurrekaririk gabeko nazioarteko akordioa da, eta 2030 arte indarrean egongo da. Akordio horrek aitortzen du garrantzitsua dela pobreziaren aurkako borroka, planetaren zaintza eta desberdinkerien murrizketa aldi berean lantzea. Baina, zeintzuk dira edukiak? 2030 agendak elementu hauek azpimarratzen ditu. Pertsonak, inor atzean ez uztea. Pertsona guztientzako duintasuna eta berdintasuna ingurumen osasungarri batean. Planeta babesteari ematea garrantzi gehien. Oparotasuna, ekonomiak eraldatzea, bizitza oparoaz gozatzeko naturarekin harmonian. Bakea, gizarte baketsuak sustatzea. Aliantzak, mundu mailako itun bat sortzea hainbat eragileren artean. Hau lortzeko, GIH-ak proposatu zituzten, alegia, garapen iraunkorrerako helburua. Zehazki, hauek dira. Bat, pobreziaren amaiera. Pobrezia desagerraraztea, forma guztietan eta mundu osoan. 2, goserik ez. Gosea desagerraraztea, elikagai segurtasuna lortzea eta elikadura hobetzea, eta nekazaritza iraunkorra sustatzea. 3, osasuna. Bizitza osasuntsua bermatzea eta adin guztietako pertsona ororen ongizatea sustatzea. 4, kalitatezko hezkuntza. Kalitatezko hezkuntza inklusiboa eta bidezkoa bermatzea, eta etengabeko ikaskuntzarako aukerak sustatzea. 5, genero berdintasuna. Genero berdintasuna lortzea eta emakume eta neskato guztiak ahalduntzea. 6, ur edangarria eta saneamendua. Uraren erabilgarritasuna eta kudeaketa iraunkorra bermatzea, baita saneamendua ere. 7, energia iraunkorra. Denok, energia eskuragarria, fidagarria, iraunkorra eta modernoa eskuratzeko aukera izan dezagula bermatzea. 8, enplegua eta hazkunde ekonomikoa. Hazkunde ekonomikoa, enplegu oso eta produktiboa eta lan duina sustatzea. 9, berrikuntza eta azpiegiturak. Azpiegitura sendoagoak eraikitzea, industrializazio inklusiboa eta iraunkorra bultzatzea, eta berrikuntza sustatzea. 10, desberdinkeriak murriztea. Herrialde barneko eta herrialdeen arteko desberdinkeriak murriztea. 11, hiri eta komunitate iraunkorrak. Hiriak eta giza kokaguneak inklusiboak, seguruak, sendoak eta iraunkorrak izan daitezela lortzea. 12, kontsumo eta ekoizpen iraunkorra. Kontsumo eta ekoizpen modalitate iraunkorrak bermatzea. 13, klimarekin lotutako ekintzak. Premiazko neurriak hartzea klima aldaketari eta haren ondorioei aurka egiteko. 14, urpeko bizitza. Ozeanoak, itsasoak eta itsas baliabideak modu iraunkorrean zaintzea eta erabiltzea, garapen iraunkorrerako. 15, lurreko flora eta fauna. Basoen eta lurreko ekosistemen erabilera iraunkorra babestea, berrezartzea eta sustatzea, desertifikazioari aurka egitea, lurren degradazioa geldiaraztea eta horri buelta ematea, eta biodibertsitate galera geldiaraztea. 16, bakea eta justizia. Gizarte baketsuak eta inklusiboak sustatzea, pertsona guztiek justizia izateko aukera araztea, eta kontuak emango dituzten erakunde eraginkorrak eta inklusiboak eratzean maila guztietan. 17, helburuak lortzeko ituna. Garapen iraunkorrerako munduko ituna ezartzeko bitartekoak sendotzea eta itun hori suspertzea.
Helburu horietako bakoitzak, xedeak eta adierazleak barne hartzen ditu, eta horiei esker ezarritako bidetik goazen ikusi ahal izango dugu. Errazagoa da, aipatutako helburuak lortzea sektore guztiok parte hartzen badugu. Maila guztietako gobernuak eta erakunde publikoak, gizarte erakundeak, sektore pribatu eta oro har, iparraldeko naiz hegoaldeko pertsona guztiak. Une hau esanguratsua da benetan. Inflexio puntu bat ezartzeko unea da, eta 2030 agenda horretarako tresna izan daiteke. Guztiok konpromiso bat dugu gure planetarekin, baita gurekin batera bertan bizi diren eta etorkizunean biziko diren pertsonekin ere. Ederra da, ezta?